Tomas naiz. Nire hankak jada ez da biltza. Miki eta Zezirekin jolastu nahi dut. Existituko balitz, nola baiteko magia. Berriro ibiltzeko. Eta zure ametsak egia bihurtuko balira? Zede montre egiten ari zara? Flik! Flik? Flik! Wow! Non gaude? Muga gainditzeari buruzko irudimenez beteriko istorioa. Ezin dut sinetxi. Hau zoragarria da! Begira Flikegan egiten ari naiz! Baldako berriro ibiltzeko modurik. Bada bil! Aizue, ibil naiteke! Tomas, zure itzalak norbait behar du. Ez zaitut bueltan eramango! Nik berriro ibili nahi nuen. Zurekin gaude, Tomas! Kakahuete? Zer gertatzen da, Tomas? Zerbait egin behar dugu! Goazen ba! Elkarrekin! Izan konfiantza familiarengan. Gure neba zara! Mundu osoko neba txikirik onena. Zeure mundua salbatzeko. Jakingo duzu zergatik. Itxaron Miki eta Zezi, banoa! Flik. Estreinaldia maiatzaren 29an.